Indarkeria sexistaren aurkako matasak ehuntzen ekintza. Espazio publiko baten, ekintza kolektibo baten, bidez indarkeria sexista salatzea proposatzen duen proiektu da. Eibarren ekimen honek bultzatzeak Altzo Alargunen elkarteko kideak dira. Berdintasun zerbitzua Andretxearekin, emakumearen mailako gainera kideekin eta voluntariaroekin lankidetzak. Helburu nagusia da emakumeen jasaten duten desberdintasun eta diskriminazio egoera ikusaraztea. Indarkeriaren oinarri bera baitira. Ere berean, ekitaldi honen bidez, gure elkartasuna eta babes adierazi nahi diegu indarkeri hori jasaten duten emakumeei. Ekitaldi honek, eremu publikora hainbat disiplina atera nahi ditu, hala nola emakumeek eta espazio pribatua elkartzeagatik balio kendu zaien hainbat disiplina. Eta babes eta konpromiso loturak sortzeko topagune bat sortu nahi du.